E gorka Julio. eta ni Beñatirasoei, eh Talaio kooperatibako kidea gera, guneireki batera, beste lankide bat eta bueno, Talaio e, kooperatiban sentesakeu azkar asko lau gauzatxo egin ditugula, bata da tresnak eta garapena, eh librearekin gehietetan e, zer ikusi aukana. E, formazioa formazio atal prozesuak, bai, formazio regularra, baina baita ere enpresa edo erakundetan sartuta jendeari e, bertan dagoen, bueno, ezagutza bertan geldiaraztea. Horretaz gain ere, e, informazio eta analizian ere egiten dugun, aurkularitza teknologikoa edo esan daitekena, eta azken, e, zer bezala, ekonomia sozial eta eralatzaian, edo ekonomia bestera batea ulertzeko, E, ulertu nahi dugu eta ulertzen lagundu nahi diogu gurekin batera zi nahi duten eta horretarako ba, beste lerro batera trago ba, era ba, kooperatibak edo kooperatibismo edo eredu kooperatibo hori pixka sustatzen laguntzeko. Hoxe da ba, tala dios e, eta bueno, gure egunerokoa. Bai, eta bueno, e, gaur honea etorri zeu ubik ekeskatuta, pixkat ikuspegi orokorra ematen saiatzera, e, bueno, teknologia libreak, eduki libreak, ezagutza librea, ezagut, orokorrean igual ezagutza librea izan daitekenaren baitan, ez? Eh, igual askotan oso modu fragmentatuan ikusten da. Hau da, e, bate software egiten du eta ze ondo proiektua edo beste batek egiten du hardwarea eta eta baino biek ez daukate inungo aso, asoziaziorik edo edo autore batek erabakitzen du e, lizentzia libre batean publikatzea bere liburua eta ez du inungo loturarik software librearekin. Baina, bueno, e, gai ez gai azalduz, e, saiatu gana da guztiari ere ematen nolabait osotasun bat. E, egia da, e, arlo ezberdinak e, software librearen adiez e, agian garatuagoa da bola, edo eduki libreena ere naizta hor ba, copyrightarekin bauka nolako e, izugarrizko talka, talka. E, garatua daude, baina beste atzu, ba, hardware libre, libre izan daiteke bezala edo ezagutza librearen paradigma osoa ez dira hain ezagunak. Eta gure asmoa zen, pixka bat, horren inguruan guk daukagun ezagutza behintzat, e, onera urbildu jendearekin zabaltzea. E, bueno, internet eta teknologietan e, era transversalean lan egiten dugu eta horregatik e, irakurketa ere hortik egiten dugu eta orain mundua e, berregituratzen ari da, pasatzea, azaldu dugu pixka bat ere, nola sare, e, za, batzuetatik banatuetara pasatzen ari gara. internetek hori suposatzen du jendearen arteko lotura gehiago, jendearen arteko lotura zuzenak eta horrek rekonfigurazio bat prozesu bat abiatzen du, baita ere formak, baita ere dispozitiboak, e, jendea biltzeko era eta sortzen dira mugimendu, artefaktu, ideia berri asko eta ezberdinak eta horrek 21. E, bat lehengo eh ja eh 10 urteak igaro ditugunean ja ikusten ari dira azterna baino gehiago direla, nolabait e, ja mundua bestera batea egituro dela. Hori ere saiatze saiatu gara gaurkoan kontatzen eta bukaeran nolabait e, bi adibide oso politiz izan ditugu, e, Katakrak eta Makusi TV eta bueno, ba, benetan nahi gabe ikusi dugu nola hitz e, egin dugu bai eduki, bai e, lenguaia, bai e, bueno, jarguarra bestera batera. Espazioa. espazioa. E, nola denek, nola uztarketa bat, baina automatikoki eta momentu horietan gainera, derrepentean, ekonomiare agertzen da. Nola baite, bakoitzak ikusiko duzte ere eta, baina katakrak kooperatiba da, e, taberna bat ere bat bada liburu da, liburu den da bat, eta esan da, espazio sozial bat, baina agertzen da ekonomia, eta makusitea behu errealitate bihurtu nahi duen proiektu izugarri bada, ez? Eta orduan, bere ala, bakoitzan bere bizitzatik edo bere zeatik ekonomia agertzen da, baina behar e, erreal batetik atetik abiatuta, oda jendeak bere bizitza etorkizuna bere nahi dituen proiektuetatik abiatu nahi du, eta horretaz bizi nahi du. Eta oso politxea hiru dituza niri, bintzat, proiektu horretan ere, e, a, aipatu ditugun gauza guztiak agertzen joan dira, baina gainera, nolabait, e, komunaren e, idea ere agertzen da. Hau da, adidezkatakrak ez da, iburutegi soil bat ez da e, kantina bat, e, baizik eta baita ere da auzoarentzako eta iruinarentzako e, leku komun bat biltzeko, egoteko, eztabaidatzeko. Eta uste dut eztabaida hauek egongo direla eta gertatuko direla beste arlo guztietan eta esperientzia ezberdinetan. Ba, eta ez? Erresa den bezala, ba programa sogurreko programa bat e, liberatzen denean komunera eskaintzen eskaintzen da, ba katakrakek bere liburu dendarekin eta bere espazioarekin eskaintzen du ere espazio bat Iruñako jende guztiak edo Iruñako ez denak Euskal Herriko jendeak erabili izan. Orduan hor badago orokorrean nola daite baliabideen ezagutzatik abiatuta, baina ez ezagutza bakarrik, ba, ba e, bai software, bai hardware, bai espazioe baliabideen demokratizazio bat, eta hor helburua zer da? E, Balia bidea demokratizatzen bai gure guk hartu itzakegu guretzat eta gure proiektuak aurrea eramateko erabili. Eta beti ere, saiatuz gure proiektuek baliabide komun hoiei ematea ere zerbait. Orduan, bueno, horrek eragin dezake aldaketa nahiko nahiko interesgarria gizartean bertan. Bai, e, dentzako software libre mundutik etorrita jasotzen parte bat beti aldela itzulin bar da eta uste dut hori dela igual e, irakasgaia komunetan oinarritutako ba, gizarte bat edo kultura bat zabaltzen Zabaltzen badugu, beti bestel gainean, eraikitzen duzu, bestek egindako lanean, bestek egindako esfortzuan eta horren ondorio zuzena nere ustez, izan barko luke, bertara ere aldezuna ematea. Aldezunean eta al, aldezuneran. Baina zerbait, mintzat, bueltatzea. Hori galdera oso ona da, eta etorkizuna, ziberpunk e, ezaldi bat oso ona dago, eta etorkizuna, emenda, gertatzen dena, ez dela barriatu. Eta orain esperientziak ikusten ari gara, esperientzia ezberdinak, orain dikonfiguratu ez direnak, eta gainera e, ikasteko balio behar digutenak. Horiek gabe ez dago beste ezer eraikitzerik. Eta esperientziak bizitzen ari garenak eta ikusten ditugunak dira. Ikusten dugun nola kooperatiben munduan e, sortzen ari dira, ba, lehen e, behar bada, Halle batetik, etorkizun berri bat konfiguratzen ari gara, eta aldi berean, atzera, atzerako zer berreskuratu dezakagun ere, Baila. pentsatzen, ez? Eta horra agertzen dira, ba, ba bai, energia, e, bueno, ekonomia, arlo, arlo askotan, e, elkartetan, konfiguratzen ari da esperientziak. Neretzako, e, esan beharrean, zer dator, o, etorkizuna, etorkizuna hemen da, eta bizi behar dugu, eta esperientzia horietatik ikasi, beste momentu batean transformazio prozesu eh, handiago bat gertatuko dalako. Gertatu behar badu horrela izango delako, ikasten du, orain ikasten dugun dugunarekin. Bai, baina badaude adibideak hemen eh, egon da ere etorkizuna ja orokortzen orokortzen ari na, adiez sogurrarena da bat orokortu orokortu dena eta demostratu dena bere balio garritasuna, baina orain justu Euskal Herrian eta no, estatuan espazioekin gertatzen nahi dena, eh, Donosti ingurua momentu honetan, auzo asko nahi dituzte hartu espazio propio, eh, espazioak, beraien auzo, auzoan egin dituzten ekimenak egiteko. Eh, badaude, ba, luzuria, luzuria ekimena, hemen egian, egian bertan. Edo bidebietan. Edo bidebietan. Ez da kasualitate ere, e, orain txe, e, honetan, e, kanbi esen, e, Bartzelonan gertatzen ari dena izatea e, kasi-kasi estatu mailako e, konflikto bat. Eta da, e, lehen, e, garai espazio sozial txiki bat, baina uz, eta auzo batean kokatua eta hori botatzeak ari du sortzen e, lehen mailako arazo politikoa zergatik, baina espazio komun hauek ja e, gizarteak ere bere propio bezala ari ditulako asumitzen eta bueno, hori bada eraldaketaren zera erakusgarri bat. Horrek ez du esan nahi etorkizuna espandituko denik horrela modulinearean, esan nahi e, konfliktoa justo kontrako e, zeakin e, paradigmekin egongo da eta gaina gero eta gogorragoa izango da, ba, momentu honetan adiez egile eskuideekin ikuste den bezala copyrightaren modeloa dago edo eduki librena. Horre izugarrizko talka dago eta legislazioan inkluso aldaketa kontinua daude e, garapen posible hori oztopatzeko. Orduan, bueno, etorkizuna hemen dago, baina borrokatu egin behar da etorkizuna hori. Nik esango nuke urrengo urtetako zeak zerbait markatuko badu izango dela, eh, irugar, konformatzen ari diren hirugarren espazio horiek eta hau igual da desio bat eta publikoak nolabait ezkontza bat behar du orain arte kontzertazio pribatu publikoan e, gauza asko gertatu dira eta denok ulertzen dugu edo jende asko behintzat krisi krisia ezagutu dugunok eta bizi bizitzen dugunok ez e, ikusten dugun horak kontzertazio pribatu publikoak kasu askotan ba e, nefastoa izan den kasu gainetan. Orduan nere, desio bada, baina uste dut egi bat ere izan bar duela eta da e, justo hori ordezkatu eta sortzen ari den hirugarren e, nolabait espazio hau eta publikoaren arteko uztarketa bat ematen bada niretzako fase honetan gauza positibo bezala e, ikusiko nuke. Eta uste dut sortzen ari den gauza horiek guztien nolabait nun baita aurkitu behar badute egoera horretan aurkitu behar direla ez esango hau sortuko da edo beste hau sortuko da, mm. baina bai desio bat, baina egi bihurtu behar duena. Eta horretarako eh. lan guk gukein behar dugu edo bentsat e, e, bueno, eduki libreen edo ezagutza librearen mundua, mundu ezberdinagoetan hau hauetan gabiltzanek landu behar dugun e, espazioa ba da. Eta, bueno, ez da eman behar dena ere, zen askotan ez da da, falta dena, gai inguruko ez erreal bat. E, gizartean ez dago ez bueno, badaude kasuak, eh? E, konkreto, e, kanbi esena Katalunian, baina e, ez da da hori area gotu da, benetan aurrera egiteko. Ipuin polit bat, izan du. Hori da niretzako relatoa sortzen joango gara, baina errealitatetik, eta errealitateak badaude. Eta mm. gara da bat, baina pasako da beste, be, beste ikusi dugu gaur ere, pasako da beste fase batzuetara eta hori gertatzen denean konturatuko gara ba beste mundu batean bizi garela igual mm.